historia hasten da. Prest zaudete? Ni oraintxe bertan alokairuan nago, bale? Jun naiz alokairuan pixkat piztinara botata. Izautzen ez dudan beste bi pertsonekin. Nola esango dugu, bale? 24 urteko neska bat eta 54 urteko neska bat. Lehenengo egunan iristen naiz, pues, jende ezagutzen dut, agurtzen ditut, eta dena normal. Dena normal. Bainan, karo, nik nire gauzak nonbait utzi behar ditut, batez ere sukaldeko gauzak, malde ojo horren erruz. Baina ez da malde ojosaren historia bat. Sukaldeko punto gehienak okupatua dozte, bino badago toki bat dela, pues, armairu moduko bat horrela. Armairu moduko bat ez. Armairu bat. Vale? Armairu bat. Bi aterekin, ez gu bezala, ate bakarra daukagula. Vale? Bi aterekin, eta hola apalak egingo ditut, vale? Ni bezala, humila, apala, vale? Holako zerbait da, eta hemen dago beste bat altugoa, eta hemen hau da txikiagoa. Vale? Osa, imaginatu, hau armairu bat dela, ateak horrela irekitzen dira. Vale? Ua, ze 3 dimensions perspektibak, ez? Hasi behar naiz 3 dimensioneko jokoak egiten, hola, pixka juntzait, to the pikut. Ordun, asuntoa da, hemen dagoela janari pilo bat. Toki guztitatik, janaria, no seke. Bueno, ez dut egingo janaria, porque etzaitaterako bestela. Osa, gehiago dago janaria sakabanatuta. Eta 24koak esaten, 24koari proposatzen diot aizu. Erdia eta erdia egiten badugu hemen, tokia duzu, ez, bai, eta esate dit, bai, aratzori gabe, erdia eta erdia. Orduan, nik hartzen dut erdi hau, eta berak hartzen du erdi hau. Bai? Onaino, tope guai. Honek usaintzen du. Osea, beri estinki, honek usaintzen du bastante gaizki, hau usaina da. Eta hemen, sumatzen dut, dagoela poto bat, hola, daukala, identifikatzen ez dudan zerbait dela tipo abena, edo, ez dakit nola esaten den abena euskaraz. Elujar hiztegia. Eta ez dut eman nahi aukerari gehiago. Abena loka! Olo gaiztoa! Olo zoroa! Zer da hau? Abena? Oloa. Gauza, olo hau ezea zegola. Gauza, ezetasuna, okei? Bera gazteleraz egiten du, eta esan zidan, ez abena, no seke, eske uzten dut egun batetik bestera, ur pixkatekin eta horrela jaten da, ez dakiz, eta nia, bale, eta zen badara hemen 5 egun, eta nik esan, bueno, pues, nire ustetan, oza, ez naiz matematiko bikaina, bino bat uste dela 5 baino txikiagoa. Eta esan zian, ja, esan nion, usaintzen du denak bastante gaizki, bastante fuerte, eta ez dakit hau den. Eta esan zian, bale, barkatu, ez dakizer, kenduko dut, edo botako dut, edo jango dut, edo dena elakoa. Bueno, urrengo gunean hori etzegon jada. Oloa, desagertu zen, baina olorea etzen desagertu. Hau da, usaiak jarraitzen zuen hor. Ni jarraitzen nuen hau irekita itxi, eta handik gutxi gora bera, kalkulatzen dut, 4 egun edo izango zirela, bale? 4 egunetara, azten naiz ikusten gauza hori batzuk toki guztitan bizirik, bueltaka, eta honek usaintzen dula askoz gehiago. Jakin nahi duzue zertzen parental advisory, vale? Así que zuen gurasoai deitu, usten diezuten hau ikusten. This is the most horrible thing I ever seen. Jarriko dute, ez kanzelatu. Ke asko.
bai, zizareak edo arrak edo ez dakit ze, bino kristona ateranitun arrautza hoiek, kriston kiratxarekin, bino ze nazka zizareak zosten, mengo 3 dimensions armairu guztitan, ateranun dena, garbitunun dena, botanion fliflis pilo bat denari, eta edukinun gau osoa, bota barri izan nun janaria, bueno, botanitun arrautzak egia esan, beste guztia gehiena libratu nun. Tipari, erakutsi nion, esan nion aizu, arrautzak bota behar izan ditut, ze dena zizarez beteta zegon. Den dena. Eta garbitu behar izan dut. Eta hala ere tipa garbitzen, esaten zian. Pero ¿por qué has echado los huevos? Eta ni, zure arrautzak ustelak zeuden. Ya, pero ¿por qué me has tirado los huevos? Estaban tus huevos podridos. Hau da, zure arrautzak ustelak zeuden. Bideo erakutsi nion, eta esaten dit, ai, vale, no me enseñes nada, no pasa nada, adiós. Eta tipa, sukaldetik alde egiten du, sartzen da bere gelan, izten du bere atea, eta ez du ezer gehiago jakin nahi nitaz. Nere lehenengo etxeko abentura.